Aldabar etorri gara, eta nola ez, izugarrizko giro duzu, bai eguraldetik, baita jendealetik ere. Baina gaurkoan igandea da, konta guzu pixka bat, nola joan dira festak orain arte? Oso guztua gare, jendek asko konpartitu du, eta hasi ginen ostegunen, goizen izan gendun amaiketakoa, eta jubilatuntzat eta herriko jendentzat, da gero afari izan gendun, da jende asko partizipatu zuen, da oso guztua. Adibidez, atzo gauean, Zagiardoa izan zenuten, eta ikusi zen jende desente zegoela, ez? Bai, atzo, hasi ginen arratsalden antzerki batekin, eta gero Zagiardoa, eta bai, ondo, 30 bat persona juntatu ginen. Eta, egualdi esaren, ezin hobea daukagu, eta horrek pixka jendea animatu egiteu. Eta, gaurre izan diego izen pelota partidu, eta gero toka txapelketa bat, eta dago bazkari bat katerin bidez. Eta, egon da 10 tike bintzat saldu dira, eta, ikustea, amintatxo polite daula, bai. Horrelakoetan, hainbeste jende etortzen denean, denen gusturako janari bat pentsatzeko, oraingo honetan ze pentsatu duzu egartzea? Oso menu erresa, aurretik entrante batzukin, eta geho jarri dugu arraie, kuske bana, eta geho gainen arkumea, eta, dana ikutsu gora bera, gustatzen zaien gauz bat. Zemuzko giroa dago festetan? Bai, giro hona dago, jendeek gainera partizipatzen, egia probak gauz berrik lehen esan izutela antzerki ez egon atzo behin jarri iztana, eta, uste baino arrakasta gehiago izan du, eta aurten ez du jarri urtero egite duen iguera, txirrindulari iguera hoi, atxete dela eta karretera nahiko puskatuta daukogu, eta egin dugu pelota partiduk eta toka txapelketa. Eta toka txapelketa uste baino gehiago, 45 balaun apuntatu eta partizipazio aldetik jendea ondo, ez dauko ekajatzeko. Aurreko urteetan ere horrela izaten alda, jende asko animatzen alda Aldabara igotzera festetarako. Bai, baina nik uste eta aurten egualdi oso ona eta bastante gehiago animatu ala, zeratik, ambiente ona daukeu geon arten eta beti batek eta beste esanez, animatu itea jendea eta nik uste aurten beste urteetan baino gehiago torri dela jendea. Esan diguzu, antzerkia, toka, adin guztietako jendearentzat, baziren ekintza beraz? Bai, azkenen, pixkate astegea jubilatuen amaiketako egin, baina, atzenen da dena nahaztuta festa denantzako pixkatu zatzea, ez? Eta, lehen esan degen duna, aurten izan dugu lokal berrie martxa jarri da, eta, horrek jende asko Aldaban lehen bizietzana eta biziana Tolosan, Bilagonan edo Ibarren da, berriz pixkat, jaioterrira etortzeko buelta, aitziki bat edo esateko, berriz lokal hori pixkat, biltze pixkat egatu herri mailan, oso mailan, hobeto esan da.